Bueno, aurretiko bideo batzutan esan bezala, ala urte den euskala, aurretik ezagutzen genituen talde jarraitzaile izaten, eta argitalpen berriak eskuratzen, entzuten, eta gozatzen, eta orduan, adibidez, garai horretan, kasetak entzuten ziren, Goldmanak erabiltzen genituen musika entzuteko. Adibidez, 89an urten zen diskoetako bat, kasetean ere atara zala, zen hau. Eta, bueno, kaset honekin pilo bat disfrutatu nuen. Orduan hasi nintzen aurretik entzuna neukan, baina orduan hasi nintzen interes handia jartzen talde honetan. Azkenean gure realitatearen isla da zen neurri baten ez. Gure familiatan, gure ingurunean bizi ziren egoerak bertan aipatzen ziren eta etxako zen informatua egoteko modu bat adibidez ez. Adibidez, aipatzekotan aipatuko dituzko hemen Senti berriaren bila, Euskal Herrian euskaraz, Nitazu, egin gara orduan egin etxi zuten eta gara sortu zen. Askatasun daupada ere iruditzen zait itxelesko Afrika ere bazegoen eta itxelesko kolo polita sartzen ditu kantan zehar eta pentsen dira duken kanta eta mezu oso handia dauka kanta bat. Zerezko disko, meretzeko. Handik gutxira, atara zen zuzeneko. Zuzeneko bere politika zen, gu gara honetan ja kontzertutan barrebiltzen, leku batetik bestera. Askotan herri berean urtero kontzertu bera jartzen zuten ez, haiek egoten ziren, eta ara joten ginen urtero eta pio bat egotatzen genuen lerrotan, Txakara, duka saltuka, duka astintzen, esenatoki igotzen, handik saltoka, pasada bat izan zen, gara joan. Eta aipatzekotan hemen, adibidez aipatuko dituzko, Mugagabe, Zuzen, Etorkizuna, Senti berriaren bila, eta gero badukate diskoetan, atara zuten elkartasuna kantua, aurretiko diskoetan ezagunen kanta bat zen, eta Zuzeneko honetan gaitu zuten. Eta oso kanta polita, gitarra garbiekin hasten da, eta garra. Eta garai horretan ere, diskurtutakoa den, baina nik uste garai horretakoa da, hasi ginen entzuten. Inigito getxaiatekoak talde barri bat ingo dauela, ez dakiz zer, eta inigito getxaiateko gitarrista, ez dakiz zer. Seguro gaudela guapo, ez dakiz zer da. Sokan erosiren du disko hau. Kamiseta emoten zuten ere disko honekin batera. Eta ibili ginen hor garai hartan Zuzeneko batzutan eta disfrutatzen, benetan originala zen. Humore ere uste dut badaukala disko honek, eta edo bentsat guk humore zer hartzen genuen, ez dakit. Ribarra eta hartzen zigun gauza askotan. Eta aipatzekotan hori, adibidez zergatik ez, izuntza, utxik esaten da du, dana ez da jauja, gotzen dana beti berantza. Kontutan hartu beharreko mezu bat eta nik uste dut betetzen dela, Horran ere asmatu zuen. Eta pudo hacer ere itxelesko polita. Eta hori. Hori izan da gure historiaren parte ere.